Gure gaurko gonbidatuak pandemia garaian bi aukera zituen, bat, bizkotxoak eta ogiak egitea, ala bi, musika egitea. Eta, zein aukeratu zuen? Musika egitea aukeratu zuen, bai! Kaixo lagunak, eguerdion, eta Iban Gontan, ongi etorri, zer moduz? Ezkerrik asko, ezkerri, ondo, hore bat hemen izatia, bueno, niretzate bai. Bai, zera, guretzako bai, gure osagai garrantzitsunak onbidatu bat dituk, eta gu hortan zentratzea gaituk, eta Iban daka talde bat, GZR, punk talde bat, ez da? Bai, eta bai. Pandemia garaian sortu gala, ez da? Horre hori ditzala, o pastelak, o bai, punka? Bai, bi aukera zetxabuen, da gainetik gani irina bukatu da, ordan, ba, pastelak egin, zion aukera ikan, da, ba, musikara dedikatu gaituk. Ondo, eta orduan sortu guan, eta gaina diskakin zatoz, ez da? Diska bai. Kaleratu ezue, eta kantu gehiokin zaudete, ez da? Bai, bai, aurrek urtian atea genuen urte bukaeran, da, bueno, urte guztia ibili ginean kontzertu batzu jotzen, aurkezten tal, da, bai, ba, kanta berriak ingatoz, berriak grabatzen egea pixkanaka, eta, bueno, hor guaz, pixkanaka. Ondo, gaina bazikia dire itxaso munduan da zukalde munduan nahiko aditua bai zela, ez da? Gustatzen zaikela behintzat. Bueno, zukaldia ofizioz, da, bai, itxasoekin ofizioz pixka. Ofizioz, bai. Bai, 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 horre biltzen hau, saltxan, arraitartian. Eta bai. Zukalden ibiltzea, izemuz moldatzea zukaldian. Ni gustora ibiltzen hau. Hori bai, izemuz, ja, bestiak, esamarko. Seguro ondo ibiltzea da. Bueno, Ibanek eta nik, elkarrekin ingo deuna da, berdela, ontzen jarriko deu, gero beteta jarriko deu, eta gauza pare bat ingo ditugu lagungarri bezala, eta ez dakit punka pixa joko jau, oso zingo jau. Ez ki nik abestite. Abestite, ni joko jau, teik abestu. Venga, hecho. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Iban, garatuko izuet pausuz, nundik noa ibiliko gea, vale? Azteko eta behin duna da, berdela, garbitu, bilomotan utziko du, Eta bilomoiek ontzen jarriko izki hau. Ingo duna da, batzu jale pare bat mahau, zuku atea limoiai, eta ontzen utziko ditugu bilomoitoiek garbi. Gero, ze ingo deu? Bete ingo deu. Nola beteko deu? Hemen daka un tomatia, ingo deu ondo garbitu, lauki txikitan, eta goxatuko deure bai sartailan batzu jale pare batekin. Eta tomatia bakizu hasieran ura botatzeula, utziko deu guztiz murrizten, eta murriztuta daunean, ingo deuna da berdel hori bete. Nola? Jarriko deu urdaiaz lomo bat, urdaiaz piko pixkat, tomatia murriztu deuna, berri urdaiaz pikoa, beste lomoa gainean, eta hori dana gero prajitu ingo deu, eta platera eratu ingo deu, baino pare gauzakin. Azteko eta behin ingo deuna da hemen piper saltza bat. Honekin azteko ingo deuna da lendabizi tipulina eta baratzu ja ondo goxatu, ondoren piperra botako jau, eta bukatzeko salda murrizten utziko deu gatzan puntua eta birrindu. Eta piper saltza gutxi izango alakoan, baita ere ingo deuna da tipulina karamelizatua. Ingo deun bakarra da julianan moztu, goxatu ondo zuba joan denbora mordo bat, utziko deu murrizten horire bai, olio pixkatekin bai, gatzan puntua jarriko deu, eta ingo deuna da bukaren ardo zurila bota, murrizten utzi, eta hori baita ere platera datzeko. Ados? Eleante! Earrein berdugu gaurkoan ebai. Bueno, punka ze, kresta gabe, torri, punka izateko ez, kresta gabe. Ja, bai, baina... Deno que... matizian punka ze txekana, kresta ze txekala, ez da? Bai, baina difuminatu indek, geho surfistak azituan kresta jartzen. Ja, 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 bai, zu futbolistak ebai, ez da? Bai, ja, horre, grazia, gutxi. Bueno, lan abanatuko jau eta gero mingaina emango zio, bale? Nik, arraia garbituko eta ontzen jarriko jat, eta tipulina hori nola ondo goxatu bihar dut, eta denbora bihar dut, ingokena dek, txortenak endu, sustarrare bai, lehendabiziko geruza, eta Juliana moztuko dek, bale? Listo. Venga, hori ire kontu, eta ni bihar detena da, arraia garbitu. Bueno, eta aldi berian kontatiko, nola tan hasi guan pandemian historia? Pandemian historia hasi guan, ba, txinan, norbaitek, osea, xaguzar bat jantzialako. Vale. Asi kontatu, dibuko hori nahi bake bai, eh? Ez. Ba, pitu, pandemian, dano bak izu bezala, ba, pixka eta espertuite ginen, demora libre gehiag genuen. Bai. Eta, orduan, ba, bueno, hor... Preso ginen etxian, preso. Bai, mas o menos, ba, batzuk gehiago ateatzen ziren beste gutxio, eta, bueno, ba, lagun banun, bai. Erikin lana intzuna lehenot dio,
Eta mutila oso kreatiboa. Bai. Eta gitarra, iba, asko ematen zion, abestia egiten hasi izan, tal, da, bueno, ba, nerekin bialdu itezizkian, da, aberse moz, da, zein godu honekin, da, zein iruditzen, da, urla, zinean, ba, pixkat, aurreaka, ni hasi nintzen, ba, letra batzuk iten, tal, eta orduan, ba, bortikan, pixkanaka, bukatu zanean kontua, ja, berriro taberneta atea ginean, zain, bai. Bueno, bain zin berdua udanakin. Dakau material guztiakin, ez da? Bai. Eta orduan, ba, horrekin, hasi zan, bueno, ze, zer jo jarriko gea, ingo deu zoze, eta, ba, ja, hasi ginean, lagun batzuk reklutatzen. Bai. Ba, a ber, zin animatzezan, da, bla, eta, ba, hori, pixkanaka hortikan hasita, ba, ensaiatzen hasi ginean, kanta pixka fintzen, prestatzen, da, ja, kontzertuak ematen, grabatu, eta hor lako kontuak. Eta nola hasi zinaten, zenba laguntzeate, taldean zenba zaudete, ia bezlaria izela esan dek, bai. Eta hasi iratikan... Zaudete denok, o nola izan da, nola egun dekau historia txirik txarrega? Ba, lau gaituk, bi zea, bi zaustar, da guen, getai arterdi. Vale. Bat, getaian bizie, baina suma erra, jaiotzez. Ados. Eta, bueno, guk adopta bintzio, inkluentia gaituk. Eta, ba, berez, azkena izan nuan, hau, suma erra, getai erra, usartzen, ba, bajista bilatzea pixka kostatu zitzaigulako. Ai. Baina, bueno, beste gana del tirón bezala juntan, eta bateti bestea, bate izan, jendia motibatu, haitu kantak, ze iruitzen, bai, venga, ba, ingo deu, eta aurrea. Eta aurrea. Mm-hmm. Eta azkenian zema zaudete orduan taldean. Lau gea, lau. Zeate. Bai, eta, bueno, ondo, hoen dikan ez gara zerretu gure artean, hasi ketan hau segiten debor. Este gutxi, ondo. Eta, a ber, ze instrumentu doa eskazu, eo, ze... Ba, gure kompozizioa nahiko basikoa, osea... nik abestu iteat. Bai. Gehien bat etzaketelako instrumentu jotzen. Una. Eta, ahi. Seguru bak ikela zerbait jotzen, gitarra o... Bueno, gerra maten, ba, ere. Gerra maten. Eta, zekeo, hori, gitarra bat, baju bat, eta bateria. Una. Eta horrekin, ba, aurrea. Eta pandemia ja lau bat urte pasaituk, eta disko iristeko zema demora pasaberri zantzilean. Disko batea genuen 2022 bukaeran. Hor ja prestatuta genetun kantak eta, bueno, pika kriba egin betire, eh? Batu denbora egin ezak. Ire, bez? Errezeta favoritu ere atzian galditzek, ez? Hemen berdin. Gertatzek. Eta, bai, egin genuen orduan, 2022 bukaeran. Eta, hori, aurreko urtean aurkezten da ibile ginen pixkat. Ba, kontzertua jotzen handa hemen diken. Eta, ba, guain, ja gaude, ba, urrengo lana prestatzen. Osea, urrengo diska ja prestatzen eizate, eh? Bai, pixka eta zigea. Osea, ondo bateak aurrenengoa orduan, ez bueno, da? Ondo bateak, ondo jontek. Jende jazte gazko, kexatu. Zenbat abesti topatuko izkila hobertan? Behatzi abesti. Bai, dana, punka beti gorra izan de, gorrek diska hau edo? Ez, ez bereziki. Pixkat, beste influentzia batzu, baizkik, ba, hola... Ritmikoagoak, batzuk garajeruo esan die. Garajeruo, hori nintzen hori zerreko izazki. Garaje musika. Ba, ez tekiat duna definitu. Kuadrilla arteko musika bat, hor dut garajeruo. Ez tekiat duna definitu, pixka, ba, meloikoago, ritmo dantzagarri batzutan, ba, aldaketa hoie, aldaketa askoki. Da, bueno, a ber, hori, ja, batzutan izatek, segun zenek entzuten duen, ba, hau iruitu, zaito, matizago hartu diot, eta, da, bueno. Gauza hori gatik izaten, ja. Baina, bueno, gu guztora, ba, azkenean, hau guztora euteko egiten dugu, ondo pasatzeko. Adibidez, hasieratikan, hasi zinaten abestetikan, azkenengo lagurta guetan, evoluzio bat egon dek, aldaketa pixka egon dek, edo... Noski, bai. Bai, nahi gabere beti. Azkenean, batzutan, aztezea erabatea, ba, gauzak erabatea ikuste dituzu, pixkanaka, eta gero, ba, ez dakit, fintzen jutezea baitare, zure ingurukoetan ikusten dituzun virtudiak aprobetxatzen, da hortik pixka tiratzen, da horrela joteta. Nola moldatzen dituzu abestiak, adiez? Laurok hortzaudete, laurok ekartzen zeate, eta ensaiatzen azte zeate, eta abesti aurre dituzue? Ez. O nola ez zuen funtzionamentu? Ez gehain demokratikoak. Ez. Normalian gitarristak, Xabik. Bai. Prestatzen ditu kantak. Beha da, sieratikan azizana kantak prestatzen da horrela. Eta... Beak prestatzen du kantak, presentatzen izkigu, haber gustatzen izkigu noez, zerbait aldatu ez... Baina, bueno, normalian, tal cual galditzen dira. Bai, Eta, ba, hori... Ondo iti ziren alegila lanak, eta... Seinale ona. Mutila finak, bai, hori. Fina. Eta, bai, eta gero nik, ba, abestia hil letran prestatzen diot. Ba, segun...
Segun, ze motivazioak nondi garrapatze ditu. Osa, bestien daki prestatze ditu. Letra zio gehiago, beak iri hori behai. Nik letra egite izan. Nik letra egite ditu, eta behan hor usten degordun. Este kaldatzen ez errez? Ez. Horla xe, eta ja horrekin. Ba, hola, xe, hola, teatzen ditu kantak. Eta, Iban, letrak, nundik anateatzen ditu? Zerre inspiratzeik letra jartzeko garaian? Normalian, hola, gauza handikeita, gauza oso abstraktota juten. Osa, gure inguruko gauzak, ikusti dituken gauzak, normalian, inspirazio bat ematen diken momentu batean, zerbait eta sakordatzea, izrima bat prestatzeek, eta horrekin, pixkat, konstruitzen jute. Eta ire bizipenak izate dituk, edo... Bai, batzutan eriak, batzutan irakurri jaten zer, inspiratu ziaken zerbait. Eta horrekin, pixka... Azkenean, ez dizkago kanta oso luzi egiten da, ez dik pelikulasko kontatzen den moden. Zenbateko iraupena zikateko abesti, ja. Pare bat minutu. Pare bat minutu, bale. Eta, diskan zenbat topatuko zikago, zenbat abesti? Behatzi kanta, aurrekoan, da bain lau berriate ditugu, epe mouko bat, baino zeo bakarrikan, digitalian bakarrik atea deu, guen digan, fizikoa... kanta gehiokin igual ateako deu. Eta hori, interneten daude, baude bideo batzuek YouTubeen ikusteko. Batzuk ondo grabatuta eta dana. Playback akinta dana gordun, eh? Bai. Eta digan, bideoklipa zuzenian ez dituzue grabatzen, ez da? Horra, ezken nian... Ezken nik zemiak ingertatzen. Ikusteik gertatzen zaiteken adek musika gartezio, eta irudia esbazekak ematik ezin dikela entzun. Sentido dana gorde dizkia. Sentido dana berdizkia martxan, baina kiro esatzea, ia, hau dantzaiteko gala. Eta pantaia ipea dutza gelditzea. Ekatxiz la mar. Ez, gut bideoak normalian grabatu ditugu, zauzko loratu estudiokin. Vale. Eta, bai, oso ondo, oso txukunak atea dizkigu, bai, hori, detailan grabatu eta pare da ditugu. Zenbat aldiz grabatu erde, zenbat playback inberditu, zenbat histori bilibiria, hori dana ondo betetzeko. Goizu zua, maso menos hemen bezala. Bai, Gehio. Zenbat bider haen iten de kantu bat grabatu, behin ja kantua ondo ukietzeko, eta gero zenbat irudi, zeatikan irudiak ikustea leku baten bestean, eta gero montaiak inberdia eta dana, ezta? Bukatzen dezu... Kantak buru da taladrauta. Gokote haino, ez da? Gaina hor batzuk inditugula... Gutikula pikatzen bezala, esan dekena. Batzutan guk inditugula gaina, iri, entxia, no? Do yourself. Zea hor batzuk, irudiakin, kontzertutako irudiakin genitunakin, da gure irudiakin, hola, batzuk, da, bai, lana du horrek, merito ondia du jende honek. Ona. Bueno, hemen itzein da itzein, Iban, lehen da biziko urratze egin deu, bain deuna da tipulina aurreatu, baita lehontzen dakau arraia, ingo deuna bain hemen baietatxua pasatatxukun jarri, eta bitartia jungo geha bodega donostiarra, eta han prestatu gue eundoko pintxua. Guazen bertara, grozen dago. Kaixo Joseba, bea naiz eta Donostin gaude eta gaur bodega Donostiara ikusiko dugu. Proiektu bat izan 1998an eta guk 15 urte daramago hemen. Hasi izan ardoak saltzen bakarrikan eta jendea ekartzen zuen bere janaria. Gero pizkanaka hasi izan pintxo hotzak, eta gero hasi ziren tortillak egiten eta pintxo beroak baita egiten. Karta bi mota dago, bale? Orduan da, bat barran egoteko, pintxo bat hartzen duzu kaina batekin, ala ardotxo batekin, eta gero lasaiago egoteko maian. Eta horria dago karta, eta da haragiak, tripakiak, txuleta, arraiak, eta gero hemen dakagu bezero bat dago grozekoak, auzokoa, baina baita datozte behalzakoak, intzaurrondokoak, egiakoak, denak. Eta gero turismo asko da datoz baita. Hemen 30 lagun egiten dugu lan, eta gero udan gehiago izaten geha. Badazkagu pintxoak daramatela hemen 40 urte, eta dira kompletoa, indurain eta ensaladilla. Eta Junkalek orain erakutsiko du nola egiten da kompletoa. Gaurko pintxoa, egalutze kompletoa izango da. Dauka ekilore olioa, ospina pixka bat, eta eskabetxe egalutze. Eta epiparrak eta antxoak. Jarri behar dugu ogila, eta gero botako dugu nahaztea, iru piparrak eta antxoa bat, eta listo dago bazkaltzeko.
udan egunero asko eskatzen da kompletoa. Eskaitzen dugu janari mota oso oinarrizkoa da. Klasikoa, hemengoa, euskadikoa. Borran pintxoak ditugu eta maian jateko karta zabalagoa. Intxaladak, aragiak, arrainak, horrelakoak. Gure sukaldaritza klasikoa da. Badaukagu dena kilometro zero, tomatia, intxalada, aragiak, arrainak eta asko eskatzen dira. Beno, ba, hemen dakagu kompletoa eta nahi ba ez dute etorri probatzea, ba, hemen gaude. Bodega Donostiarren Grozen auzoan, bale? Ale, agur, Joseba, agur. Hau paneskak, hoi da hoi pintxo mitikoa, eh? Ze gauza ona, egin jasan, eh? On, kontserba onak gauza erraituk, eh? Hori fresko-fresko harkizartzen. Hori fresko-freskoa, eta beruan, jango genian, eh? Bueno, bezarka da hondi bat, jarraitu gozatu arazten denoi, eta jarraitu beste un urtean pintxo mitiko horrekin, eta pasatuko geha jatea, nola ez, egin jasan. Niko, pintxo hori antzeko zerbait ditu, nien laguma daga Xabier, eta ematezun, bai, piperra erreta, eta itxasua beti ematezun. Arrautze gozila, piperra herria, atun pusketa eta antxua. Rast! Bua, itxasua erdila noire sartzea, bua, ezin jo, be. Bueno, lagunak, bezarka dondi bat, eta gurean jarraitu berde. Hemen da gauna da, tipulina goxatzen. Bale, hau txiko deu, lasai, ikusi zue, zu erdilan, murrizten, pixkat olio gehiagota jot, gehiagi ez lehortzeko, eta gehiago ingo deuna da, bukaeran olio olikendu, eta azkenengo ikutu eman, bale? Ardua gotan jo lehenu. Eta hemen inbiar deuna da, piperran saltzakin hasiko gea. Hemen nin behar dituken adek, lau bat aleatea eta xerratu ingo izkiau, bale? Vale. Gionik ingo jaten adek, beste alde batetik tipulinare bai xerratu eta goxatzen jarri. Bale, bueno, igual hau ire kontutziko jau. Igun goaiz piperran historiakin eta ni tomatia ekingo ziot, bale? Indaziok. Bueno, kontatu iguk, beste pare bat videoklip esan dezure bai indituzula, ez da, kantu berriekin. Dai. Zein dia, ze kantu dia horiek? Bai, ba, bitu, bantxe, bueno, ateen hona aurrenengoa izan zen Itota. Itota? Hora dia, deno esan dizuetena, ba, seriko grabatuta, eta hola, ondo, de, loratu estudioko launekin. Eta, ondo, ba, kanta kuriosua, zein dia, gustatu zitzaion, eta, bai, bai, daiko, orgulloso, atea zan, ataz, ez, genian. Ze entzutea besti hortan, ze topatuko deu letra hortan, Itota, ze hati dek Itota? Ba, Itota, batzutan, mateiken bizitzak ematen din sentsazioa datikan. Bai. Baina, bueno, ez dala zertan txarra izan, osea, aukerro bat badaudela, eta, bueno, danak egin, danak, karta danakien jolaztu behar dala, hemen. Eta, bueno, aurrekin aurrea, eta bideoan, ba, ez. Osea, ba, graziosuak. Graziosuak, bale. Eta bestia zein dek, bestia grabautako beste bideoklipa? Bestia dek, zuentzat orea, horiek, ba... Zuentzat orea. Bai, bai. Vale. Abesti pirata moduko baek. Eta, ba, hori dago... Legorretako gaztetxean jo genuen kontzertu bateko irudiekin inda gehien bat. Hau ja... Etxeko produkzioa. Vale. Este gain profesionala. Eta, bueno, baita ere, nahiko, bueno, kurioso, ze, atinean, hori... Hortan lan gehi hartu genuen, eta... Ba, eta txugun gertu. Gustora, eta danakin. Eta, bain, bueno, beste... Ba, YouTube-en da kanta bat daude, eta bain lirik bat prestatu dugu baita ere beste kanta bat entzat, post-fan izena duen antzat. Eta, liriko bat, esan dek? Ba, lirik... Ba, zer dek hori zehazki? Letrak ikusten diala, zean. Azkenean, irudia fondo digan da letrak, ba... Vale. Ba, inglesez dek baita ere, eta jende gulertzeko. Vale, ondo ziok, ondo ziok. Na, nik entzun da hobeto gulertuko nire kurtu dita baina. Biakin ja, dame eta sentatzen dago. Ai, ama, ona. Bueno, eta, Iban, kontzertuak esan dekela hau gaztetxe baten jontzen utela, bai, kantu hori eta hortik harrapatu zen utela irudi asko. Nundik noa ebiliko zate, o, hasi altzeate ja kontzertu birak ematen edo? Ba, hoen, ekainien hasiko gehala kontzertu batzuk ematen. Bai. Estare, este, izugarrizko bira ingo, baina, bueno, emango ditugu ibiliko geha, hor, zaustikan, bueltan bat emango deu. Ona. Ai, getaian, oinatirare bat guaz, bueno, ikusiko deu. Habe, pixka bat baitare geho, pues, ze gauza teatzen dian, ze nola evoluzionatzen duen gauzak. Dexente lotu ez orduan bentzat, buta berrian, zer ze lotu daukitzea, ez gutxi bentzat, ba, ez da? Zerbait egin da, azkenian, zerbait egin euki. Aparte, ez dara, ez gara, ez, onta bakarrik deikatzen gure lana dezkau, eta dana konpaginatu behar da, eta... Dana lotu behar da. Dana enkajatu behar da. Eta adibidez, kontzertutan,
Zer topatuko ditugu, diskako kantuak, okanta berri jaia sartzen nahi zeate, edo... Ba, kontzertutan, azken EPE honen kantak badaude, bai. Seguru, eta aurrekokoak baita. Igual danak ez, segun, denborakin jolastetan, edo hori. Eta pues, berrin bat, grabatzen deunian oso kontentu jartzen badigu, asko emozionatzen badigu, ba, igual bat o bi hor sartuko dira. Bikain. Zer bat denborako kontzertu egitzatia? Beti bezala, 50 minutu, ordu bete, ordu tardi. Haimeste, haimeste. Zer bat deaino... Guk ordu erdi 40 minutukoak. Ordu erdi berlepua moitzen hola, ja nahikoa izatek, ez da? Azkar moitu disfrutatu eta ja. Eztela jendia tertulian jartzen da, eta zera, eta ez. Eta ez. Horri ikustea guaz, ikustea, disfrutatzea. Ondo. Bueno, nola ba horrekin? Ondo. Ondo, ez da? Bai. Nik hemen tomatia zuritu dit, garbitu iskiot pepitake bai, eta guain batzu jale pare bat berko iskiat. Betu zari, ja, hola izela, igual irik, entzizkila dortzitan, eh? Bai, dale. Hemen bia bekentuko eskia. Ah, bai. Bia bekentuko eskia. Ah, esa paltea. Eta bia jarriko eskia martxan, ez? Hemen pikatuko jat, eta honekin martxan jarriko jat. Vale. Eta gaur, aurreko diskua ekarri duguk, ez da? Eta disko hortan, lehen esan deken bezala, behatzi kantu topatuko eskia, ez da? Bai. Etxeki da zein dan zuentzako hor, kantu xarman garri nao, identifikatu. Nimasik jator batzea pike arrazi gilak eta jata zautan artian. Kontatu hori pixka eta gehien aguzue gustatzen zaizuena. Bai, bueno. Ik esan bezala, bai, hor, behatzi kanta, azkenian... Sortzi gehi bat. Sortzi gehi bat, bai. Bat hori, zera, polimikara zuzen-zuzenian. Zeran, konturatu bat esartu bat, bai, bai, ez, ez. Bai, balian kanta sartu deu, hor, oinarrituta pike historiko hortan zautzatak eta jan artian, a ber, zenen azan, bale, famoso hura. Oso ze deskurritu dezue, oso ze berri ja topatu dezue, edo... Bai, egia zen, ba, kanta aiteko, oinarotu nintzen, hor, ba, bilatu nituen dokumento batzuta, hor, bertxo batzuta handa hola, eta, bai, ba, bueno. Baina, importantea ez da zenek zuen arrazea, porque seguramente dano gaxikateko beha ontaz. Importantea da hori bile ginala mokoka, batena bestiana, zea, balia garrapatu, azkenean, balia usteldu, tal, eta, bai, balia nunda be. Azkenean... Hauen baleik ez... Eta uare ustela. Bai, eta gu, pues bueno, berdela. Buen berdela. Ez da gaizki baina. Ez, ez txio gaizki, ez. Mekatziz la mar. Eta orduan, kantu hortan, ze topatuko ek, ze entzungo di hau? Ba, hor entzungo izki hau, moldaketa bat, letrakin, ba, bertxo haiena. Bai. Ba, hor zuen... Zer nire dituan bertxo, ez zen egin dakoago, baldakik idazkiako? Ez, ziok, sauzkuak eta jarrai dedikatze ziokena. Bai. Hori, ba, omentziok, zenek idatzi zuan, eta bertxo zua gorreta. Baina ez zuan hain famosu hain. Eta zauztara txorua balia hiltzera klasikoa, hori etzio gorreta zenek intzean, baina parte hori famosua bihurtu. Eta, hori, ba. Bueno, bilan Max Mixmak ziok horre erdian sartuta, eta, bai, bueno, nahiko... Gogoakin, utzi gu guain, entzuteko, gogoakin, entzun digu. Entzun, da, disfrutatu, eta, a ber, bakoitza beze konklusio bat atzaitun. Egi jasan, baliana ez dakit, a ber, guen ben gaude eta zauzta, raketak eta jarraketan ben kosta urulakoak eartiak, iupiko hori zertzen, ez dakizun antzako, ba hor, bale bat, eizatu zan, arrapatu zan, batek ikusi zula, bestiak sartu ziola, lendabiziko, bueno, ikontatu zaki freskuago dakaketa, ikontatu zako beto. Bai, bai, bai. Nik angazartuko ditetan, nahi asko maitezat eta jarraitu bertziatek maitazen da, eh? Hori, izan man, meretzi garren mende bukaeran, bai. Ba, hain dikan jendia baletan da ibiltze zanean, da holako kontutan, ba, bale bat azaldu zala zautzatak eta jartian, da, bueno, zene prioridadia, zene kezea, da, total, azkirean, hor, sekulako kristua montatu guan, balia rapatu zien, baina bronkaka batek, bestiak izan ditu. Batzu ezin zila, bestia laguntza eskatu zila, bestia ezin zen. Zautzan ezin zila sartu egualdi txarra zeolako, porque moia infraestruktura regular, bai. Getaira eraman ziela, etxela nahi balia bueltatu, total, juiziotan bukatu zuen, da, berediktua eman bitartian, hola, xe, balia... Ba, azken nian balia hoi, usteldu intzala, ai, ama, hoi da hoi triskantza, eh? Ez dala, hainbeste diskutitu berbizita ontan da, eh? Dai, hobe. Itzein da, elburu batea iritsi bihar dala, behintzat animali badin bago bitartian, dudik gabe. Bai, bai, hobeto ondo eraman, da, jazta. Dudik gabe. Horregatik, ba, kantan esaten du hor futura maila purtu genioan behaien klasiko bat, ba, ze, nola behaiek...
etorkizunean bizi dira, da ez teke jendia nola juntzen hilargira, da behi pentsatzen du, bale salia juntziala, hilargira, bale bila, hemen balia bukatu zialako, da, bueno, ba, gu, eta zuen hori esan. Ba, guri hori tokatzen egukitia, borri hemengo balia bukatu badia, pues. Dudi gabe. Bueno, hau ingo jauna dek, hemen jarriko izin goxatzen, batzu joiek, bai. Bota honea. Listo, hola. Bai, hola xe bota, hau bera botakzako organikoa, bai. Eta hau kenduko jo hemen dikan, oso ondo. Eta ingo jaten handi baitare, tipulina txikitu berta otatzeko, eta ik laundu jak guain hau erremen, betuko jau, pepita zaskano vale. Ez, iriki eta pepita gatea, vale? Irikitzen nahek, ez? Bai, iriki lazen, nola gero birrindu ingo izki jaun, iriki lazen, vale? Hau nimotako jaten men, listo. Oso ondo. Eta bueno, eta iri, enkantu hau ikindakua jendiak entzutian, ze feedback jasoek, ze kontatu jendiak? Jendia, hula... Hasieran entzuteik inean parriteik, eh? Osa, ondo. Baina, hasieran jendeak, ai, ziri jo honen buruz kanta dintzuela, baina nik uste jendeak pentsatezulako benetan, osa, reklamatu ingo nula balia guretzako. Ez. Kanta beste zerbait esaten du. Baina, bai, hasieran jendeak inkredulidad, ja, hola, pixka, kuriosia, zer da, osa, zerta da torrau, bain, hemen, 2022. Baina, ez, jendeak grazia egiten dio, da, jendeak, bai, ondo hartu ikor, da, ondo. Ez ino, be. Bueno, eta ire hori bidea zindek. I musikak taz biziaiz, hau dek ire hori bidea. Zan dezu el bakoitzak zuen hori bidea da, kasuela taldiak, ez da? Ez, ni... Zindek iria zehazki. Ni musikak disfrutatzeko iteat. Bai. Ondo pasatzeko. Eta, ez, geho nik, ba, zein ian, txasmakinetan ingenieritzatean ian, eta horri pare bat urte itxasuan ibili nitxon. Azkenean, eta errona bezala, pues, ez? Ba, urte horren aukera horiek, eta arrantzare, bueno, ez? Ta... Eta ze itxasontzitan ibilitzen, o ze motatako itxasontzitan? Bai, merkantian ibilitzen. Merkantetan, bale? Bai. Ze amateuan alde batetik bestea? Edozin gauza. Edozin gauza? Edozin gauza. Bazen egiten beti zertitxon? Bai, bai. Bai, eh? Baina gozen gauza zeratze, zerealak edo... Oidek, bai, holako bodega honditan danetik sartu, eta bai. Ba, bari, zerealak, garilla, rosa, izan laike, baina baita ere burdinak, txatarra... Nundik noa ibiltzita, ze ibilbide ditu? Europatik hueltaka. Europatik hau hueltaka. Europatik hueltaka, gehien bat. Vale. Eta geho, bi urte esan dek, ibiltzen bai, pare bat urte, geho, momentu bat ya, pues, naskatu nitxon, gehien bat lan egiten ean presa hartaz, da, bai. Nire intentzioa itxasuan segitzea zan, baina, bueno, lan aldezuan txonduan, eta ja, hortik gana aurrera jun nauk, eta guain, ba, iten diat, bai, jaurlanitzen ibiltzen nauk, zekin, ba, arrantza barkoak eta hor, teknikari bezala. Ze, ona, hi, ze, bai, ona. Entzako informiak iten, da galtzak iten, da diskutitzen arrantzaleak egin, da... Hor galtzeko askoakak, eh? Galtzeko askoakak, eh? Bueno. Ze. Ikasi diau, ja, estrategiak zen dian. Arrantzaleak asko segite gania, asko daki, eh? Asko daki, eh? Asko ibili dia itxasuan, da itxasuan berri beha baino gehiago inorrek etzegik egitea zan, eh? Bai, bai, hori, bai. Eta behi ekartzen zizkiuek gauza ederra guek kozinatzeko. Budi, gabe. Gula jaspikoa ez, behi ena estek, baina bestia bai. Ona. Bueno, nola hua horrekin? Undo. Ezin jo, be. Betu hemen, tomatea hemen da gau murrizten, gero ingo dugu da, soberan da gaun koipiak endu ingo izkio, be. Eta tipula honei ere, bai. Kusi nola da gaun ja goxatzen, marmela da esan dugu ingo deula, eta ja mar da, marmela da segituen izango da, tita batian. Vale, hau listo. Hau laxe, gehiago txikitzen nahek edo... Ez, hau laxe, zeatik, anori botako honean, pixkatu txiko jau hemen errekosten batzu ja eta tipulina. Zuker pixkatekin edo... Ez, utziko jau nola tipulina ja goxuak, orduan tipulinakin beti karamelizatu egin nahi daunean tipulakin baino beto ateatzen. Tipula beti bai eskatzik iguala zukre pixkatekin. Baina tipulina ingozuak beha ja, kusiko egze gozuak behatuko. Eta noen udaberrian, bai. Oidek. Bueno, eta Iban, ik famili guztiak itxasuan ibili zaiken alanean, ez da? Más o menos. Bai, a ver, azkenian, ba, nire aita hori jokoek, nire ama geta jarra, eta hori... Tazautza tartian. Tazautza erdian. Balia lapurtzen. Balia lapurtzen. Eta, bai, titikan, ba, aita rantzalia, aitonare bai, amonak horko konservetan da lan hain zuen, Amona bere garaia birraitonak inoiz arrantza jundako da zan, gero sardinera hor batetik bestea, pues, saltza jungo zan, sardinak eta antxuak eta saltzen. Bueno, beti hor, gertu. Beti saltan. Baita
ez bada geho guk ez bada barrantzan segire, pues bueno, horri gertu gelditzen, gertu gelditzen zaigu da beti kontaktua, pues que si conserva egite, si sea, arraia gora ta bea. Ba, holako familia egite txikiate galuzia berde la historik dana conserva te dite zue. Bai, gehi bat. Antxuare bai salasoian etxian. Geho ta gutxi. Geho ta gutxi. Horri, horrek infrastruktura gehi eskatzeik, ze pote hori nomaitean gorde. Bai, ta usa, bai, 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 bai. Baina, bai, galuziak ina bai, egiten dugu hori beti, eta geho, ba, antxua, ba, zera, binagretan, berdelare, segun hori tokatzen. Surfian ibiltzea laiz, anat jabaz egitope ibiltzeke la eta, bai, ni ez, ni ez, ni ez, ni surfa ez. Surfa ez. Urte, hori, nik itxasua da, bainatzeko, guzki hartu, da, da, hola, bai. Guzti erabatzea, galdetu indik bat egitira nea, surfista fine egela, eta... Bai, bai, ura, ondo ziok, ura, Marrueko zea juntzaigu, surf zea bat montatzea, surf kan bat montatzea, eta, bueno, handa bil. Benetan, eh? Ez omen da bil gaizki urare, así que... Ona, bueno, be anak eukiko izki, baino, bai, eh? Hombre. Egia esan kampuan da hona eta goxatzen, bere proiektu gaur ere ematen, bat betin birik emateu. Bai, bai. Hala izatea. Bueno, launak, hemen txingo deuna da. Utzi, hause goxatzen, gero inbiar deu birrindu, eta birrindu baino lehenure bai salda pixka gotako dugu goxatzeko. Hemen txe tomatia, ja, listo dakau, ingoetena da, ja, iragatzi, eta horrutiko txukun-txukun, gero platera aratzeko. Zeratik, amestera, desidratatu ingo zait, eta hoi este nahi, nahez goxatzia, baino ez gabe gelditzia. Bale, hau ingo deuna da, atea. Eta ingo deuna da, bitarten, beste reportai bat ikustea jungo haituk. Iban, baldakin noa jungo haituken, zamburina salia alaiz. Bai, bai, gauza honak hori. Bakalizea inoz gaitu jungo, eibarren da oleku bat, eunduko zamburina egite dituena, eta are hasi jungo gea, dastatzea. Eta honi, ja salda botako jot, hau dena goxatzen jutu. Guantxarte. Haupa Josoba, egunon, nio naiz, zeikoko zukaldari eta arduraduna, gaur Eibarren gaude eta zeikoko atea zabaltzen dizkizut. Ongetorri! Ba, zeikoko proiektua zizan oindala bi urte, euki genuen sorte eta privilegioa sushi baigalerikin elkartzeko, eta ba, proiektua martxan jarri genuen, itxaso goni laguntzarekin, horra eraman zigun arkitektia, eta onarte. Eibar aukeratu genuen, azkenean gauza ezberdina probatzia nahi bat zenun, hemen dikan o Durango, Bilbo, Donostira urten bihar zinean, eta pentsatu genuen Eibarrek merezi zebala olako toki desberdin bat, bai plater desberdinak normalean tradizionalak ez direna, probatzeko aukere izateko, eta aurrera botan genuen, eta proiektu hau sortu genuen. Jendeari transmititu nahi duguna da, hemengo kalitatezko produktuarekin, slow food bat erabiliz eta toke desberdinak emanez, bai asiatiko edo Ego Amerikarra kasu askotan, plater desberdinak eta zapore desberdinak dastatzen motia jendeari, eta horretarako ba, teknika desberdinak erabiltzen ditugu. Hornitzaileen kasuan bebai zehatzen gara hemengoa izaten, Eibartarra, bestela ingurukoa, bai fruta denda, narategia, reindegia, bo, bilatzen duguna bebai da hemengo komertzioa bultzatzea. Karta joaten gara pixkanaka aldatzen, bai temporadasko produktuen arabera edo eta bai ideien arabera. Depende ba, ze bururatu edo zer dagoen garaizko produktu, ba, plater bat edo beste bat sortzen dugu. Eta oso importantea guretako bezorekiko tratua da. Horrek asko laguntzen dau, ba, esperientzia politu bat bizitzen. Lania egiten dugu, eustogunetik handomekara, eguardiko eta gabeko zerbitzua emanez, eta saiatzen garena da, azkenean pixka gure ideia eramaten lagatzea. Horretarako pixka galderak egiten ditugu, ia gordina gustoko zaien, pikantea, eta horren arabera guk menu bat egiten diegu pixka personalizatua. Proiektua esplikatu ondoren, zukaldera eramango zaituzte, pixka erakusteko benetan zer egiten dugu. Aurrera. Gaurko rezeta izango da tamburina, jalapeño saltza berdearekin eta berakatzan muselinarekin. Honen ideia sortu genuen pixka tamburina era desberdin batera jateko, eta seikoko ekipuak pentsau zeban pixka toke pikante bat eukitzeko, ba, jalapeñoa saltzea. Azkenean, lortzia nahi duguna pixka fusio puntuo amatia gure platerei, eta horretarako hori, ba, erabiltzen dugu produktu ezberdinak, munduko produktu ezberdinak, ba, platera pixka diferentia edo jendia normalian probautaz dagan saboriak dastatzeko.
Gure errezetak inazteko, bueno, egiten duguna da zamburinak plantxa markatu, kolore polit bat ateratzeko. Ikusten da moduan, errezeta hau nazketa kuriosoa da, egiten dugu zamburinak hemengo produktu bat galdiziarra, eta nazten dugu pixka, hori, Ego Amerikako jalapeñuekin, eta baita muselina erabiltzen dugu kokokosnia egosteko, eta horrela lortzen dugu toke ezberdinak eta fusio puntu bat. Eta gero esatzen dugu jalapeño saltza, dala jalapeñua oliua eta limakin egindako emulsio bat. Eta azkenik muselina berakatzena egosten dugula kokoko esnean. Aipatzeko platerak, izango zen hau, zamburinak, gero bebai, mejilloia kurri gorriarekin, eta nola ez gure nigiria, azkenean dala gure plater izarrak. Gero amaitzeko, dekorazio moduan, amugarrainan arrautzak erabiltzen ditugu, eta lima pixkat ematen diogu freskoria emateko. Beno, Joseba, hemen gure platera, espero zuen gustokoa izana, eta nebau zuen aztatu, etorri barrera, seikora. Aio! Ona, Jon, ona, gora etorri aiz da eundoko zamburina prestatuek, ze gauza erra, eh? Bai, bai. Bai, nik egin jasen zamburina gatzakin vuelta barroa, baina berdelakin berdina ingon nun guztua, eh? Parrilean jarri gatza, terra, refrito eta barroa. Erra geldituko. Baina gora etortze gara, zukaldari batzutan da, eh? Gauza txukuna gateatzen dira. Bai, berroita bost minutu betetzeko, oidek. Baina egin jasen, goxatu ezu asko eta jarraitu goxatzen denoi. Gu hemen jarraituko dugu. Hemen inbiar deuna da, hemen salda betu, murriztu zaigu. Eta hemen iban ingoeken adek, birrindu, gatza eta piperran puntua jarriko jok, eta listo, eta nik ingoetena da, behitu, hemen indetena da, erreportaian geunden bitartian, indet, hau iragatzi, eta sekan ia koipe guztia kendu indeu. Orduan, guain zein goio, ardo zurila bota, eta goxatu ingo dugu, azkenengo ikutu emateko. Ardo zurila murrizten danian, hau listo eukiko dugu. Orduan, dakau, tipula ondo potxatuta, ardo zurilakin, eta xoxito ez gaituk ibiliko, ez da? Pixagota. Bagatza pixagoteko zigore, bai? Bale. Eta haure, ja, martxantzekau. Eta hau, ire kontu. Hemen dakat, birrin galioa, ondo birrindu. Gio, goiara bat emango jat? Bai, pronto. Nabai gatza eta pipera gota ja zieran, da gero ja, daztatu haber puntuan daun, da bestera errektifikatu. Bale, eta hemen, eta gero esan bezala, bai, iragatziten dek, eta txukun jarriko jau hemen, ja fin-fina saltza, bale? Ezin jo, bai. Hori, ire kontu. Eta ningoetan Bale, hause, haundit ja, gio, berotzen jartzeko, ondo, bagio ingo deulako lomituak markatu bi aldetatik, eta gio ja betegarria jarri. Bale, listo, berotzen jarriko dugu. Bueno, Iban, GZR, zede, Getaria Zarauz Raiders. Yes! Este que ha puesto charra, ¿eh? Gente que ha puesto diferencia aquí ni Sandy que está. O sea, este que has matado en Gendia. Es, urruti. Dice, cachis la Marta, se ne dice. Dek, gezurra. Gezurran zeban, laburdu da, eh? Bale. Boka baten duta gutxinez. Bai, oidek. Bale. Dek, kodigotxo bat gure artian genuna. Zinean, Xabitanik lan berdinen ite genuen, lan. Eta horra, proiektu batzuk ite genitu, tal, da, bor, firmatzen zean, zeakin, inizialaken. Bai. Eta, bueno, ba, noiz baita ikuste zen unian firma bat GZR zan, gama, kontuz, burri, me, zo zei luna zio. Bai, eh? Bai. Bale. Hori, resiklatu da, izena. Eta bestia gaberri goen izan dekena jendeak apostu egitek izkikena, ze gauza botatzi izki jendeak. Bu, jendeak de todo botai. Gazte zaharren, ez egize, eta golako mezkla, ba, ikindekena nantzekuak. A ber, gehienetan guri bazilatzen. Bueno, iliartzen, beti iliartzen. Jendeak katxondeo bizat badik. Baina, bai. Onda, ez diaz matzen da, guk kontentu historia kontatzen beti, da, aurre. Ezin jove, ba, horre hildu. Bueno, eman horre hilasei, birrindu lasei, bildurri gabe. Horre ondo moldatuko zea, o basito baten jarriko zutu gontan? Ba, igual basito baten, morgeztu ondo harrapatzen fondua. Venga, pasasak basitu biko gonta, eta hobeto biliko aiz, bai, arrazoidek. Ni lagunduko igaina, jarri horro horra, eta mingainak imotako jo. Bueno, ire kontu. Bai. Ire kontu, moldatuko ez, venga, oso ondo. Bueno, bagoaz hemen, txirrikitzara, tipula baidek itxura bat hartzen. Bokailu ingo nian, tipula honekin. Honek usai erra dik. Horrekin beste bokailu. Katxila, marauteko, bokailu morbeitu. Errateo gila, beka. Zaten gaten abeti, hau arrautza prekitu batekin da. Oie, bai, arrautza prekitu batekin, baleko egatuko. Ez, arrautza prekitu egin dana honek. Dana, honek. Hori alaik. Hemen inberriten nahi, markatu. A ber, nola eta atzerita egiten sanguitxau, eh? Hemen. Peatu gabe, eta. Peatu gabe. Inberriten nahi, markatu alde batetik bakarrikan, betegarria jarri, eta gau beste aldetik jarri.
Eta hau, ez du demora asko berre, bi minutu edo alde bakoitzetik soberan da gau. Da, gainera, berdela grasa pila bat egin. Grasa pila bat egin, eta gainera marinatu aia. Ondu eta zekau, hau adibidez. Garaian. Eongo sanitia. Parrillan ebai olaxe jarri, markatu, barrutik erdi gordina utzi. Boa, egarren gau egun orkuan ebai. Ba, bestela etxian, hori, bizkarra aldetik egin soplete bat egin toke bat eman. Soplete bat egin ondo erre. Boa, egarra, idea ona emandek. Idea ona emandek. Vale, eta hau bingo deuna da, buelta eman, eta urra espikoa jarri gainean, bi aldeto. Bueno, eta guain, esku hartian, baldakazu zerbait berrilla, esan desuna besti lau ez gain, ez dakit zerbait ola. Pues, gehien bat horrekin gabiltza, lau bat besti berri hauek prestatzen, eta bueno, etorriko dian kontzertuak eta nolen goitugun, da pixka tantolatzen, baita ere, azkenean urte osoa aurretik an, udane geho gure, pues, batuko, oporreta jongo geha, desagertuko geha, eta ja, pues, kursua pixka... Txintxilika gehiatuko da. Planifikatu gauzak, nola nahi dugunin, zen nahi dugunin, da, bueno, pixat antolatu, azkenean, zaien hori izaten da, ez, jendia koordinatzia. Koordinatu, eta motiba eta buki, eta denak elkarrekin, azkenean, bai, esan deken bakoitza zuen ogibideak azue, zuen historiak azue. Bai, azkenean guk hau guztu bat egiten da, zeo, zela, zukaldatzea kuadrian zatu zela, sozide dian. Antzeko parazio. Iguala, disfrutatzeko. Lana izan gozatzen. Zein izan dek adidez gehien goxatu egen konzertua, ze gustatzen zaik. Zautan zuen, ez dut geta jardian, ezagun gehiagi, gehiago guztetzen pixka kanpoa gutia, oze? Ez, ba, bitu, egin jazan gehiat. Bi konzertu aukeratuko izkiat, eta bilak etxian. Bai? Izan gehiatu. Bai, bat, hola, gehiena, izan gehiat, geta jan, joan un aurrenengoa. Bai. Karo. Ba, aurrenengoa da, eta betire ilusio bereziakien jotzen da. Eta baitare, ba, lagun pila gerturatu zian, ba, jende atorre izan, ba, Iruñatik, Asturiasetik, eta gure ikustea. Ba, igual, ez dekaren konfiantza asko kontzertu gehiago joko genitula, da, orda, ba, bat gutxi ba, nesikusten nahi zuen. Unin behar gehaz, igual ez teak gehiago. Bai. Ia izi zelebria. Eta, bueno, bazpa ere. Eta bestia gustora, ba, aurreko uda bukatzeko ginen una, zautzen joan genuen musika plazan. Vale. Arranon kontzertutan. Vale. Eta hor, ostegun batean arratzaldez. Eta asko gustatu zion, ambiente aldaketa. Eta izan berrian, ba, gaztetxe batean, gau, siluna, tal. Ba, egunez, argila, familiak ikusten, zera, kuadriako agumiak eta bestia, jende dana. Baina, kioskoan bertan? Ez, kampuan, parian, baina bertan. Azkenean, plaza dana nahiko beteta, eta kurioso. Zegona. Lagunak, hemen itzein da itzein, krema indila, bueno, krema, piperran saltxa, arraiau, listo dao, inbiar diotena da tomate erdin jarri eta itxi, tomate hoi, bapixat epeldu zaigulako eta bere berotasuna hartzeko, eta tipula honek daka itxura bat, hau inberretena da nike baia, itxali, zuak itxali koitugu, eta monta jaiten jarriko beha. Bale, igual hau ez desmoron atzeko ingoetena da, zuzenian plateran gainean jarri. Zuzenian plateran gainean. Ingoetena da, nola hor olio pixka badakan, papel pixka tartu, azpik jartzeko, eta hor jarriko eta hemen, espatulakin harrapatzeten ean pixka soberan dakan koipiate atzeko. Platera hartuko hit, bale, hemen dago, hau izango zen razio bat bientzako gola, Zeratik jarriko deuna da. Bai, gubitzontzako hori bai. Pixka gehiago igual, Katxiz la mar, baina aurren nazio ze, hau bigarren gozta geho postria. Pintxua grosekua. Oide, pintxua grosekua janda geho. Hemen jarriko duguna da, tipula, hola, alde baten, vale? A ber, nuna gaten, espatula txua, rapatuko, Eta esan dizutena, nola koipe pixka dakan soberan, ingoetena da, hemen pasa horrela. Kendu soberan dakana, vale? Eta ja, hola jarriko eta. Txaka, oso ondo. Bertan, tomatia jarriko jo. Eta bagoa, txerrik etxarraka. Ingoetan adamen tomatetxo guztia jarri. Aber beste goiara, tekin lagunduko jot. Jopxa, porratu, Eto, porratu inberraldeko, hoi dek. Hoi, daztatzea nian gauza beti rektifikatzia inteligentia nada. Gaspare, guen den momentua. Guen den momentua, hoi dek. Zemuzko azio goi. Nik uste, Igual, Gatza pixka berraldi. Txin bat, baina gutxi, Odaka kalabasa marruan, Bai, baina, bueno, igual aukeran usteat bukaerako, porque... Vale, nahi bai, betu, gatzietik anola botako joan gatza eskama pixkat, horrekin baleko agate. Nik adibidez hemen, arret jai, ez diot, ia gatzi bota, zeratik anurda jazpikoak indizi joalako. Eta ia horrek emango jolako bere ikutua. Hemen ingo deuna da, ez? Itxi, horrela. Bakarri jateko, hombre, plater bakarra izango bazan, ondo engo zan, bestela gehitxo, laun. Eleante, gatu zaigu. Hemen ingo tena papelak ingarbitu bastar hori.
Bueno, eta badakazu, ordun, sare sozialetan nahi badu ikusi nundik nuen biliko zaten, oze konzertu, oze emanaldiak azuen, nola behitu bihar deu? Ba, dekau Instagrama, bai. Moderno atzu, ja. Eta, bai, Instagrama, Bandcamp, eta bai, Instagramen gehien bat hor anuntzat ditugu pues, gure kontzertuak, gure kantak, gure txorak iriak, eta pues, hor behitu ezkeo, GZR Band, uste dela. GZR Band. Bai, eta zer gauza idazteko, pues, kamisetak ozediak nahi dituna, ba, men, kamiseta bat ekarri zut. Ekarri aldia, kamiseta. Ba. Iretaiakoa dan. Ba, eskerrik asko, eskerrik asko. Txikila alinbakek petxuateako ja, eta hor txegatuko epea duta. Ba. Ondila alinbakate bai erabelikoet. Gustatzen zaiteta, kamiseta ondila. Bueno, hemen txe, eundoko berdela indeu, beteta, zea, urdai aspiko eta tomatiakin, egin dion saltza eharra pikiluana. Eta tomatea. Baleko batea alda. Ez uan ikusten, enbeste li eukia hau ez da, esatea, berzi ateako hanen mendikan ez da. Ni konfiantza ez gara, aitortzea gara. Aitortzea gara. Bueno, launak, mila mila esker horre oteatik, eta hemen txea, a ver, kamiseta ho. A ver, sartze zaiten. Zaiatu ingo nauk, ez da? Ba, erraz, nauzi. Initxegan, klaro, a ver, saltura dukan. Hau ze, sauta o getalla? Hori getalla. Bueno, launak, hemen txenao, dotore, GZR. Gezurra. Gezurra.